Kaixo holtzan zaleok, ez zeuen gustuko izango den proposamen batekin gatozkizue gaur. Kantuan ariko gara, Euskal Herria kantuan jarriko dugu, eta horretarako leku eder batera joango gara. Zuberoako hiriburura, Maulera, basatozte? Mauleko plaza, frontoia eta hiriko karrikak geure egingo ditugu Euskal Herri osotik etorritako kantariei esker. Uhaitzandi ibaiak zeharkatuta, Maitia Jauregi errenazentista eta Mauleko gaztelu zaharra hiriko ikurretako batzuk dira. Erdi Aroan merkatari gune garrantzitsua zen Maule, bertako gazteluak bailara osoa babestuta. Frantziako iraultzan kartzela bihurtuta, hiriak jabetza eskuratu zuen 19. mende amaieran. Leku hoietatik kantari ibiltzeko gonbidapena egingo dizuegu gaur. Euskal Herria kantuz Maulen oholtzan berezi honetan. Kalean kantatzeko ohiturari eutsiz, kantu liburuzkekin, Euskal Giro ederrean, Euskal Herria kantuz sarea osatzen duten kantu taldekideek aurtengo egun berezia Maulera ekarri dute. Gure euskal kantutegian ezinbestekoak diren abestiez gozatzeko tarte hartuko dugu gaurko oholtzan saioan. Abeslariek dakartena entzunaz eta geuk ere kantuak etxerik abestuz. Gonbidapena eginda dago, gozatu asko, Euskal Herria kantuz Maulen.
Amen.